Eta gainera, azkarritza egiten baldin badugu, esaten duguna ulertzeko denborik ez dugu ematen. Entzuleari ez dugu denborik ematen ulertzeko esan dugun guztia. Noa asmoa? Nik ere irtetzeko badaukat asmoa. Eta institutora gustora asko noa. Bai, beste norbaitek badu zerbait. Eta Josemaren ikasleen artean beti dago zerbait. Matematikani bai ezin dut ulertu, klasea bukatzean ibai lehertu. Etorkizuneko bertsolariak ditugu hemen, Josema. Bueno, ez da hori guri asmoa bertsolariak ateratzea. Bertsolaritzaren ezagutza zabaltzea da asmoetako bat. Doinu ezagunak, doinu zarrak, lantzen dira, musika lantzen da, hizkuntza lantzen da, oskotasuna lantzen da. Nabaritzen zu gustatzen zaila, dala gustatzen zaien ariketa bat. Bai, orokorrean bai. Eta esan dizutena, motivazioa lortzen baldin badute, hauendako izugarria da. Elkarrizketa egiten hasi ginen. Erdibukatua daukazue gehientsuenok, ez? Nik etxean nengoen, eskolak deitu dit, zer gertatu ote da, zalantza daukat nik. Zeure matrikula arriskuan duzu, isi zaitez mesedez, beldurrez bainauzu. Esaten diguzu, 30 ordutik 15 pasatu dela, ezta? Bertsolaritza klase hau zergatik. 15 murriztu da, diru laguntzen kontuarengatik. Eta, ondorioz... Txostal elkartetik salatu zen, ezta? Diru laguntza falta horrek, arriskuan jartzen zuen halako jarduera bat. Bai, egia da, oraindikan aurrekontutan programa honen izena badagoela. Baina, dirurik ez dago. Ez da hori ikasle irri farta negar, Mario patioan hasi joka oso azkar. Ikusten dezuelako gainera, jarduera oso positiboa delako, ezta? Nik esate baterako aukera hauen nuen izan, gaztetan. Eta, bertsolaritza 18 urterekin ezagutu nuen. Eta esan, hau, olako ondare bat esku artean izan da, ezin da hor bazterrean utzi eta, iruditzen zaitu edozein euskaldunek hau ezagutu behar duela. Inbeste bentaja ikusten dizkiot, galtzea irudituko litzaidake, barka ezinezko kontu bat. Bertsolaritza umen artean zabaldu nahi dute, eta gaur hemen ikusi dugunaren arabera, helburua lortzen ari dira. Horrelako aukerak ez daude askotan, guk ere jarraitu nahi genuke bertsotan. Iruñatik, Aitor Perez, Euskal Herria zuzenean.